Tutorial honetan ikusiko dugu nola igo daitezkeen argazkiak Google Earthera geroan erabiltzaileak ikusi ahal izateko. Horretarako, lehenik eta behin esan behar da, ez dela zuzenean egiten Google Earthen, baizik eta bitarteko web orri baten bidez, dela panoramio.com. Hemen daukazue, web orri hori, eta goialdean daukagu erregistratzeko aukera edo sartzeko aukera. Nik kasu honetan ja daukat erregistroa egina, orduan sartuko naiz. Orain eskatzen du emaila, orduan horretarako izan behar duzue edo Googleen emaila edo bestela egiten duzue Panoramion erabiltze berezia horretarako eta sinatzen duzue. Orain ikusten baldin baduzue, hemen ikusten dira igotako argazkiak ja, eta goialdean daukagu subir fotos link honetan, klikatzen dugu, eta hemen irekitzen da beste leiho hau non daukagu examinar. Examinar egiten dugu, eta hemen bilatuko ditugu gure gustoko argazkiak. Nabigatzailean aukeratzen dugu gure gustokoa, egiten dugu abrir, eta hemen fijatzen baldin bazarete, hemen esaten digute igo daitezkela batera 10 argazki, eta bakoitzaren tamaina maksimoa dela 10 mega. Orduan egiten dugu, sartzen ditugu hemen 10 horiek, nahi izan ezkero, eta subir fotos. Orduan gurpiltxo hau hasten da biraka, eta honek esan nahi du igotzen ari dela. Igotzen den bitartean komentatuko dizuet oso importantea dela ze motako argazkia jartzen duzuen. Zeren hasiera batean Google Earth da leku serioa eta adibidez dauka National Geographiken nolabait bermea edo, eta orduan ezin dira edozein motako argazkiak hilo, ez dugu jarriko gure lagunen argazkiak edo horrela. Bestetik ere esango dizuet, behar direla askotan hilo eta gero, behar direla 2 aste edo horrela baimena edo baimentzeko Google Earthek argazki horiek. Hau da, Google Earth 2 astero bizitatzen du Panoramio eta aukeratzen ditu hango argazki batzuk publikatzeko. 2 aste behar dira horretarako. Esan bezala orain jarri behar dugu hemen izenburua, adibidez hauek dira landetako hondartza. Tags, hemen jartzen ditugu etiketak. Etiketa hauen bidez egiten duguna da nolabait erraztu bilaketa beste batzuentzat. Komak jarri behar dira etiketen artean. Adibidez, jarriko nuke hondartza, koma, Frantzia, landak, horrelako batzuk. Eta hemen posible da jartzea ere komentarioren bat, komentatzea, hondartza hau asko gustatzen zait. Gero egin behar duguna da ubicar esta foto en el mapa, hau da, kokatu behar dugu zelekutan. Horretarako nolabait hurbilduko gara bilaketa honen bidez, Soustons, zeren hondartza hau Soustonen dago. Hemen daukagu zoom hau, fijatzen baldin bazarete hemen daukagu Souston, eta hondartza hau dago gutxi gorabehera hemendik. Orduan egingo dudana izango da hurbiltzea, eta gero eskuarekin arrastatzen dut horrela eta hurbiltzen naiz honea. Gutxi gorabehera leku hau, orduan hemen klikatuko dut eta agertzen da bandera gorri hau, adierazten hor kokatu dugula argazkia. Egiten dugu guardar posición, eta hemen esaten du mapped to Souston, hau da kokatuta Soustonen. Egiten dugu guardar. Momentu honetan ja
fijatzen baldin bazarete gehitu da nire horrian, eta hemen ikusten dugu bandera gorria, horrek esan nahi du ondo ubikatu degula, lortu degula ubikatzea, baina lehen komentatzen izuen bezala, ikusten baldin baduzue beste argazki hauek daude gurpiltxo urdin horrekin. Hemen esaten du, esta foto ha sido seleccionada para Google Earth. Lehen esan dudan bezala, bi astero Google Earthekoek begiratzen dute panoramion dauden argazkiak eta esaten dute ea bai edo ez onartzen duten. Hala ere, pasatzen dira gero 2 hilabete askotan zuk argitaratutako argazki horiek ikusi ahal izateko Google Earthen. Eta hau da dana, espero dut gustatzea. Beste bat arte.